Ikastearen, zumarrako udala kantoratutako sariketekin hasiko gara. Lehenengo, barazki sariketan, sari honetako sariak Fernando Fariñas zinegotziak ganatuko ditu, eta sari honak izenak esan ala rubritu mesez, hemen batin ez zerbete behintzat, Markiñako Alejandro Arrieta, Gabiriako Maria Etxezarreta, Gabiriako baitare Antonia Murgiondo, eta Martuteneko Jose Manuel Zabalegi. Javier Maye, Fernando Fariñas, Marraco, Zinego Cía. Sabido un bago izak, irune un euro, eta plaka gasoko ditu, eta horrez gain, eskualdeko saridunek, hau da, Maria Txizarretak eta Antonio Murgiondo, irune un euro, plaka eta... Hortxe bai, bon luztaren eskutik, sariak. Saridun bakoitzak, 300 euro, eta plaka bat jasoko du. Zezarreta, Gabiriako Antonio Murgiondo, Hernaniko Maili Iradi, Zumarrako dela antorotako, Errezin Zagar, sariketako sarin hori dauek, Maria Etxezarreta, Antonio Murgiondo, Maili Iradi, eta Maria Isabel Zumalakarregi. Saridun bakoitzak, 200 euro, plaka, eta horrez gain eskualdeko direnek, 100 euro gehiago. Saridun bakoitzak, 300 euro, plaka, eta eskualdeko saridunek, 100 euro gehiago gainzatia. Buretsuko kutsako ordezkari, Ibon Aluztaren eskutik, Maggi Gadi Peñagarikano, Errani Arra, Antonio Murgiondo, eta Miren Agirre Zabala, Gabiri Arra. Saridu bakoitzak, 300 euro, plaka, eta horrez gain, Gabiriak Antonio Murgiondo, eskualdeko izateatik, 100 euro gehiagoko gaizariak bai. Ezti iluna zailan, Saridu. Egun euroko diru saria eta oroi garria, urretxiko Feliz urtela egintzat, ez da maria, baina bon. Inak eta garen ezutik, egun euro, eta oroi garria. Inak eta garen ezutik. Lehenengo saria, trofeoa, bodega sartu berentzat, hartu lehiak eta irabazi izan agatik. Kapoi sariketako, Euskal Ollo Arrazako kapoien sarian, sarien izan dira. Nekane González Zaragueta. Horintzen mendiaz neutren estutik. Euskal Ollo Arrazako kapoien saileko sariak, nazotzen agarai, Berriko Sergio Zabaia. Arrazalutero kapoien sarian, sarien izan dira. Sarien bakoitzak, 150 euro, eta plaka gasoko ditu. Eta horrez gain, Valentzia saria gazten ari den, Jose Luis Edagarrezak, 100 euro gehiago gain sarian, eskualdeko izateagatik. Zorionak, sarien guztiei. Plaka, petxi, plaka. Hola. Hori. Aitor Otamendi, Maite de Samadina Beitia, eta Jose Ignacio Gurza, izan dira sariunak. Oiazko sariketako Euskal Ollo Arrazako oiazkoen sari horretan.
zorionak, zorion bakoitzak, €150 diru saria, eta plaka, zorionak, €150, eta plaka, zuentzat, Aitor Otamendi, eta Jose Ramon Aramendi Gabilia dantzat. Ricardo Lozano, señor usted, me estoy pasando por. Gogoratu, Potioka Arrazako, urteko moxala, saileko saria dira hauek. Berren euro eta zintzarria, zorioan dene. Begoña Ebarguren, Zapet Zaldiria da, Potioka Elkartea, eta Narciso Arrillaga. Zintzarria eta €180 diru saria. Ibon Aluzitza kutxako ordezkariaren eskutik. Aparte con él. Digo, este con el tema.